Bueno, Gorka, konta iguzu zelan afrontatzen duzu etapa berri hau Amorebietan. Bueno, izan etapa berri hau ilusio askogaz, ezta, denbora askoan gara geldi eta gogo askogaz, eta ja berriro bota jartzeko gogoakaz da entrenetan hasteko. Da izan bai taldekide barrizek eta ezagutzeko gogoakaz. Baten bat ezagutzen duzu da, ezta? Bai, baten bat ezagutzot. Koharriatik firmea dago baten batek, hobietak. Gero pasa urtien egon nintzen justo atxaburugaz, da gero pasa urteko taldetik dauzen beste asko bai, ezagutzot ez. Eta zerk erakarri zaitu proiektu honekin bat egitera? Bueno, lehen eta behin bertatik, ametik, Amorebietatik transmititu doztien konfiantzi ez da, nitan interesa aukidabe, piloa, da orduan, hemen firmetako gogoak nipe eukitez, da beste alde batetik bai, taldekide asko eukitzi ezagunek eta horrepe erakarri izte. Da Amorebieta azken urtietan da bilelez urte onak egiten, da nahiko seguru jolasten da nahiko finko, orduan erabakiot hemen firmete.